hau lioa da. Eta zaietuko naz egiten hemen arrizen ganien erabiliko taputzu bete errautzak. Bueno. Ba, erabilidot hau. Erditik ebaitxe. Hau izan da. Eta lio. Eta honin beti esaten duten moduan. Ba, zue. Ondo, ondo, amaten bide. Bai, amateko got. Erditxe. Basoa jabonin bideta. Zue, nahiz eta txikitsu izen. Ondo, ondo amaten bide beti. Bueno, ba, hau izan da arrize. Enbortzue, erditik zabaldute. Gero, hobeto biratzeko arrabola, ba, hori entzat esan da apetxu bete marra batzuko lantxe hobeto mobitzeko gero.